Jarri berri da. Bai. Bai, ez? Bai, nahi badezu entzat, bai. Hasi nintzen fandero joten Joaquin Goti, Jose Rotaetxe da Juan Txapelegaz. Bueno, oin joko atera porruzaldea buelta bikoa. Bueno, ni Mapa Mauritzia!
Errekan beratuta galdaran egosi, ai galdaran egosi, oraingo neskatiak zer daben merezi. Begixak batzak azala zurisa, arretxek topatutxok lastertxo nuisa, ai lastertxo nuisa, begixak batzak azala zurisa. Gizona gure badau euki deskantzua, Andre hartu da jala zarrata antzua, ai zarrata antzua, gizona gure badau euki deskantzua. Hola, Salvador. Ondrazkoak batak asarri umetsua, zerrazatauko jaku berari pentsua. Ekin gazteok neukesan artean, etxera joango gara iluntzen denean, ai iluntzen denean, ekin gazteok neukesan artean. Kantari, ilun bertsorita sartzen bazen eosita irakurri. Umore ona lagun artean hori gustatu zait niri. Nere denboran izan du bibliotafizilua kantari, ilun bertsorik azaltzen bazen eosita irakurri. Umore ona lagun artean hori gustatu zait neri. Iritsi da etorkizuna. Autoegalariak, robotak, oporretan, ilargira. Beno, gauza hauek ez ditugu oraindik ikusi, baina... Etorkizunean gaude. Eta euskara ere etorkizunean dago. Komunikazio ohituretan aldaketak. Inteligentzia artifiziala, gizarte eleanitzak. Galdera berriek erantzun berriak behar dituzte. Nola garatzen da aniztasunean eragile eta erreferente izan nahi duen hiztun komunitatea gizarte digitalaren garaian? Nola hostia biziraungo du euskarak? Aurrekoek egindako lana kontuan hartuz. Kontutan hartuz eta bide berriak irekiz. Nola? Batera espero ez zenituen horiek elkarrekin lanean jarriz. Ausardiaz. Experimentatuz. Akatzak eginez. Akatzek aurrera egiten laguntzen digute! Zirikatuz, entzunez, harremanak sortuz. Izena duena, bada.
bada posible. Hau da hau hasteko modua, ezta? Ederra benetan. Ongi etorri guztioi. Aba naiz eta gaur ekitaldi honetan zuen bidelaguna izango naiz. Nola biziraungo du euskarak etorkizunean? Galdera ederra, geroz eta digitalagoa eta anitzagoa den gizarte batean bizizaretela kontutan hartzen badugu. Adimen artifiziala banaiz ere, ezin dut aurre ikusi teknologiak eta gizarteak izango duten garapena. Baina gauza bat ziurtatu dezaket. Etorkizuna eurena da. Gazteena. Simun. Usue. Iasim. Gazteak zarete. Oso gazteak. Zenbat urte dituzue? Kaixo aba, banik 24 urte ditut. 20. Nik 20 urte ditut. Oso ondo. Gizarte honen etorkizuna zarete, baina usue. Nola irudikatzen duzu? Etorkizuna? Zeintzuk dira zure nahi eta erronka nagusiak? Ba, izan daiteke, oraindik gaztea naizenez, etorkizunaren ikuspegi nahiko positiboa daukadala oraindik. Eta, bueno, nik uste teknologiari esker mugak gainditzeko gai izan garela, ez? Eta euskararekin pixka bat gauza bera gertatu behar dela. Azkenean, igual oso beldurti gara, eta uste dugu teknologia euskararentzat eta mundu globalizatuarentzat mehatxu bat dela, baina nik uste teknologietaz baliatu behar garela eta euskararekin ere muga hauek gainditu, eta baita ere, bueno, gizarte digitalean erronka asko daude eta badugu asko ikasteko eta teknologiarekin elkar bizitzeko ikasteko, baina teknologiaren aukera guztiak hartu eta hortaz baliatu etorkizuneko euskara eta etorkizuneko gizartea elkarrekin eraikitzeko, ez? Orduan nik esango nuke, adibidez, gu gazteok, ez? Bueno, imaginatzen dut, hemen guztiak ibilizaretela sare sozialetan, baina orain gai gara edozein eduki beste hizkuntzetan jasotzeko, adibidez, TikToken iristen zaizu eduki bat koreanoz edo edozein hizkuntzatan eta gai gara hori ulertzeko eta gainera gustoko dugu hori kontsumitzea. Beraz nik uste hor dagoela ere aukera euskarazko edukiak sortzeko eta azkenean da bilatzea zein izan behar den euskararen ingurunea eta gauza berriak probatu. Nik uste azkenean euskararen jasangarritasuna bermatu behar dela eta ekologian bezala erronka globalak eta ikuspegi globalarekin bizi, baina beti lokaletik lan egiten. Eta zer diozue zuek? أنا باغي واحد المستقبل فين المجتمع كيحترم اللغات اللي هما صغار وفعلا باغي هذاك الشيء. Bueno, Jasinek esan dudana etorkizun kontziente bat euki nahi du. Jakinarazi behar du besteoi bere garrantzia duen euskera hitz egitea eta bueno, bukatzeko erronka betetzeare. Azkenean usue zuk esan dezuna, euskerak bai behar du teknologietan presentzia bat, eta gaur egungo munduan teknologietan presentzia hori euki gabe ez goa, senyora. Iasin, euskara oraindik ez dago egunerokotasunean komunikatzeko erabiltzen dituzun hizkuntzen artean. Eleaniztasun honetan, euskarak eta hizkuntza gutxituek al daukate tokirik zure etorkizunean. بطبيعة الحال أنا اللغة ديالي الأولى هي الريفية ولا داك الشيء يعني أنا الريفية هي اللغة ديالي الأولى. اللغة الصغار بطبيعة الحال أنا كنكون معهم يعني كنشوف حالي فيهم ويعني كنبغي نتعلم الأوسكيرة فعلا ويكون هذاك الشيء حاضر في المستقبل ديالي.
Bueno, Rifeko natiba dela, eta kontuan hartuta Rifeko hizkuntza euskara bat bezala izan da, bere zapakuntza eta historia duena atzean, bera konpartitzen duela. Eta hori. Eta Simun, azken galdera bat. Badala bezagutzen duzun neurrian, ze ekarpen eskatzen diozu? Nik badala bi eskatuko niokeen ekarpena dijoa gehiago ikusentzunezkotatik lotuta. Azkenian, hizkuntza askok dakate beraien presentzia bai telebista kanaletan eta YouTubeen. Zoritxarrez, euskeran kasuan, YouTubeen eta sare sozialetan dakan presentzia ez da oso ondila, hasi eskatuko nioke izatea irekila sare sozialetan indaitekeen proiektuekiko. Hau da, adibidez, ETV-en ikusiko ez genituzken programak, programa informalagoak, eta honela euskera izatea hizkuntza bat jendeak ikus dezakena erabili daitekela bai sare sozialetan eta ez bakarrik ETV-ko ambiente formal horretan. Horretaz gain baita eskatuko nizkioke baliabideak, ze bai jende asko jondaiteke ideia honekin badala bera de aizue, hau egin nahi dut, ze iruditzen. Eta ondo iruditzen zaigu, baina badala beek ez balma ditu baliabideak eskaintzen, orduan ideia hori etzen ezertan geldituko. Hasik azkenian nik eskatuko nioke izatea hori. Ideien esperimentazio gune bat, eta baliabideak eskainiko lituzkeen leku bat. Eta besteok, zer eskatzen diozue? Bueno, nik badala beri eskatzen diot, hemen orain gaude plazan, eta nik esango nuke izatea elkargune bat, non ekimen guztiak lotu eta indarrak batzen diren erronka honi aurre egiteko. bueno بحال هما باغي واحد المكان يكون فاتح، يكون فيه الناس اللي عندهم الافكار بحال ونكونوا في واحد المكان فين نقدروا نهضروا، نقدروا نقولوا شنو في البال ديالنا، وفعلا يكونوا يعني الناس اللي عندهم القوه، الناس اللي هما البوليتيك يسمعونا ويعرفوا شنو هما التقاريح ديالنا. Bueno, espazio zabal eta seguru bat nahiago du eukitea, euskaraz edo beste hizkuntz batek hitz egiteko, eta hori, mezu hori bidali nahi du, eta azkenean ordezkatzen gaituzten botere dunei eskatziko hori. Eskerrik asko hirukote. Teknologiaren aritik tiraka jarraituko dugu, etorkizunean datorrena ea irudikatu dezakegun. Digitalizazioak zuen bizitzak eraldatu ditu oso urte gutxian. Ni ikustea besterik ez daukazue. Eta pentsatzekoa da garapen hori esponentziala izango dela hurrengo urteotan. Xabier Arregi eta Silvia Portela. Teknologia aurrera doa baina, gizakiaren hausnarketa eta barneratze gaitasuna abiadura berean aldoaz. Kaixo abar, kaixo guztioi. Bai, teknologia aurrera doa, eta bizi doa aurrera, eta etenik gabe. Adibidez, gaur egun esan daiteke adimen artifiziala non nahi daukagula, eta hizkuntzari dagokionez, gazteek erakutsi diguten bezala, esan daiteke gailuak hiztun bihurtu ditugula, eta beraz, solaskide. Horre dakarren aldaketa handia da, eta ez dut uste gure barneratze ritmoa abiada berean doanik. Esate baterako gaur egunean oraindik uste dugu hizketan aritzea edo arrazoitzea gizakion ahal esklusiboa dela. Beraz, bai, lehenbizi asumitu beharko dugu eraldaketa teknologikoa ez dela aukera bat. Hori nahitazkoa da. Ja, hemen dago, ez dugu guk erabaki eta ez dugu guk erabakiko. Guri dagokigu ahalik eta ondoen moldatzen jakitea eta alba da moldaketa hori geuretik egitea. Eta gainera gogoeta egitea beti ere ikuspegi disiplinartekoarekin, integratzailearekin eta inklusiboarekin, izan ere bazterketa teknologikoaren arriskua ere hor dago eta. Ez da hala, Silvia? Bai, oso ados. Eta ni baita ere berdina pentsatzen dut, oso askar doa.
eta hori ekartzen ditu, gauza asko, baino batez ere bi gauza, dela jendea atzean geratzen dela, kolektibo asko atzean geratzen dela edo baztertutak, eta hori ekartzen du baita ere jendea ulertzea teknologia inposatutzat bezala edo etxai bezala inkluso, eta gero beste gauza bat da, hain askardoan, zein ez gaitu denbora ematen aztertzeko ze inpaktuak duen horrek gure egunerokoan, ez? Azkenean teknologia norbait egiten du, ez da neutrala, interes batzuei erantzuten die, eta gure bete beharra da komunitate bezala eta denon artean, bai modu pertsonalean, baina baita kolektiboan ere, hori aztertzea, ez? Nola egiten den, ze egin dezakegun eta nola ekarri gurera teknologia. Eta, berri ona, teknologia oso tresna ona da horretarako, gure beharrak ezatzeko. Orduan, eta adibideak daude software librean eta teknologiatikoan, osea, inspira gaitezen horretan. Xabier, testuinguru teknologiko honetan non gelditzen da hizkuntza? Aukerak edo eta arrisku berriak aldatozkie euskara eta hizkuntza gutxituei. Lehen esan dut, gailu teknologikoak nun nahi ditugula, beraz, gailu iztunak diren gailu horiek gure artean ditugu, baina momentu honetan ikusi egiten ditugu, ukigarriak dira, pixkanaka, seguru asko, gero eta gehiago integratuko ditugu, eta geure ganatu. Eta inbeste geure ganatuko ditugu, non konturatu ere ez garen egingo gure artean ditugula. Beraz, ikusezin bihurtuko dira. Eta gainera, gailu horiek, orain, erabakiak hartzen laguntzen diguten bezala, etorkizunean seguru asko gero eta erabaki gehiago hartuko dituzte, eta neurri batean gailuak ahaldundu egingo ditugu, eta deskuidatu ezkero geure burua ahalgabetu. Eta agian galdetuko diogu gure buruari, soinean daramadan itzultzaile personal hau leial altzait. Ondo jasotzen aldu nik esandakoa, nire grazila, kasu batzutan behintzat, nire baloreak ondo islatzen aldira. Eta beharra da, galdetuko diogu gure buruari baitare, hemen ondoan dudan solaskide hau, solaskide honek euskalduntzat hartzen al nau. Baldaki euskalduna naizela. Eta beharra da, galdetuko diogu gure buruari, zergatik hartu du gaizki esan dio dana. Ez zuen baitzutzailea gaizki itzuliko. Eta hori guztia, pentsatuta, euskara ondo kokatuta egongo dela nola ditu, egurats teknologiko horretan, ez da? Silvia? Bai, oso ados nago zurekin, eta gainera, bai, galdera asko ekartzen ditu, teknologia eta euskara hizkuntza gutxituen gaia, ez? Baina nik uste gaztea naizelako baita ere, oso positiboa naiz, eta bai, erronka berriak ekartzen ditu, ze garai berriak datoz. Baina argi euki behar dugu, zu esan dezun bezala, egin behar diogula euskarari tokitxo bat teknologian, bestela baztertuko dugu eta praktikotasuna murriztuko da. Eta, ni abantailat ikusten ditut, adibidez, gaur hemen gaude jende asko, non gaztelan hitz egiten dugu, beste hizkuntza gutxituak hitz egiten ditugu, euskera, eta ulertu dezakegu elkar teknologiaren bidez, ez? Osak hori da esan nahi nuena. Eta, esango nuke baita ere, zergatik ez hemendik egin, gu egin, ez izatea beldurra. Eta amaitzeko Silvia, adimen artifizialaren garaiotan, zer egin lezake badalabek? Noski. Badalab egin daitekena da, teknologia gizarteratze horretan parte hartu nolabait, ez daki formakuntzak edo hitzaldiak edo gu prest beti gauza hauek egiteko baita ere, eta ni nire buruan ja izena jarri diot beste gauza bati, da teknologia buru jabetza laboratorio bat edo horrelako zerbait, non zenbait teknologia libretan lan egiten duten eragileak eta
komunitatea batzen dira eta komunitatea hor parte hartu, ez? Parte aktiboa, ez bakarrik teknologia egiten, nahi badute baita ere, noski, baina bai teknologia hori diseinatzen, gure irizpidea jartzen eta nola nahi dugun eta ze beharrei erantzun nahi dugun. Adosturekin. Eskerrik asko Hirukote. Teknologiaren aritik tiraka jarraituko du. Mikrofonoa martxan dago. Esan ezak zerbait. Bai, bueno, ados nagoela esan dakoekin, lehen gazteek ere esan dutenarekin, azkenean esango nuke badalabek probaleku izateko bokazioa daukala, plaza hitza erabili da oso hitz egokia iruditzen zait, azken batean esperimentazio teknologikorako plaza gisa ikusten dut nik. Plaza irekia, mundu zabalari irekia, baina era berean, uste eta hasieratik azpimarratu behar dela, euskara ardatz izango duen plaza izango dela, eta bere egiteko nagusia izango da nire ustez galdera egokiak egitea. Galdera egokiak sortzea, hoien ingurun guretik zer erantzun eman diezaiek egun hausnartzeko eta alba da praktikara eramateko, eta beraz horrekin geratuko ginen nitzakeni, ez? Plaza ireki bat, euskararen proba plaza bat. Eskerrik asko Silvia eta Xabier. Eta goazen gazteek aipatu duten bigarren gako nagusiaren bila, aniztasuna. Gure ingurua askotarikoa da, nortasunak, hizkuntzak, jatorriak, orientazioak eta abar luze bat. Gero eta gehiago dira, eta elkarrekin igurtzian daude. Euskal Herrian ehun hizkuntzatik gora erabiltzen direla ba aldakizue. Aniztasuna hemen dago, eta zalantzarik gabe, aberatsa da, bere aukera eta arriskuekin. Irune eta Zurine, zenbat aurpegi ditu aniztasunak. Noraino iristen da aniztasunaren zeharkakotasuna, eta ze behar da aniztasuna gehienontzat mesedegarri izateko. Egiten diguzu, aurpegiak baino nik esango nuke aurpegia, gorputza, klasea, jatorria, askotarikoak direla aniztasune aurpegi eta delakoa, ez? Gogoratzen zara badala aurkeztu zen egunean, gogoratzen naiz oso ondo aniztasunaren inguruan egon ginela hizketan, eta polita izan zen, hizketan egotea, baina aniztasun gutxi zegoen espazioan, oroar, ez? Nik ikusi nuena izan zen, jende argala, oroar, txuria batez ere, esango nuke heterosexualak gehien bat, ustuta batarra ez zala heteroa, pixkat boiera itzura bauke. Ni saiatu nintzen berarekin ligatzen, baina, klaro, pixkat frakasoa izan zen hori, baina esango nuke oroar nahiko normala zala lekua, Gipuzkoan egin zen, imaginatzen dezu zergatikan, benetako euskaldun leku horretan, ez? Polita izan zen, ikusteet aniztazunean hasi zela hor badal lapek bueltak ematen, eta, asko aurreatu da, ez? Ez dakitzuk ze iruditzen zaizun. Bai, zentzu hortan ikuste dut baita ere hasieran esaten zuna bak. Ehun hizkuntzatik gora hitz ditugu, ospatzekoa da, oso aberasgarria da uste dut dagoela akordio bat oiola dela, baina gero baita ere daude gure inguruan ikuspegi batzuk, edo oso romantikoak, ze ondo aniztasuna, koloreak elkarrekin dantzan, eta gero oso azaleko irakurketak egite ditugunak foroietan, ez? 2 minutuko elkarrizketa batean ez dugu elkar ulertzen, orduan zenbat denbora eman bertzaio horri sakonera iristeko. Eta gero beste muturrekoa da, katastrofista, drama bat da, aniztasuna, ezakit zapalkuntzaz beteta gaude, dena gaude defensiban, ez? Orduan, 2 puntoien artean zenbat gris edo zenbat, ezakit... Txuria zen hori, edo beste guzti hori zen bada, eta orduan hor bidea uste dut handia dakagula, ze ulmingiltasunetik uste dut oso urruti gaudela, ez? Galdera hau potoloa da, baina uste dugu, igual, feminismoan bezala, ez? Espejismo batzu ditu, iritsi geha, oain dela urte batzuk okerra gaunden, orain superondo gaude, baina inlista bat oso erresa da. Pasaden hastian, zenbat pertsonakin egontzeate. Profesionalki, aisialdian, familiakin, Skype bidez, WhatsApp bidez berdintzait. Izena bizena jarri eta begiratu, ez? Hori, anitza da, ez? Kaleko aniztasuna bada, nerea, batzutan pentsatu behar dugu gu baita, igurtzitzen geha, edo ondotik pasatzen geha, edo... Bai, ez dugu gorpusten aniztasun. Eta ze aukera ikusten dituzue aniztasun horretan euskararentzat eta hizkuntza ez hegemonikoentzat. Galdu naiz, zezan du.
Ze aukera ikusti duzu hizkuntza hegemonikoa aniztasun testu? Bueno, nik uste dut aukera asko badaudela gure hizkuntza minorizatua den heinean, esperimentazio hori jadanik egin dugu, ez? Hegemoniarekin beste harremana daukagu. Hemen ez da gaztelaniaz hitz egin oraindik, eta nik uste dut hori ere apustu politikoa dela bizkuntz entzun ditugu, eta biak ez dira hegemonikoa. Bat da ofiziala, eta bestea ez ofiziala ez izanen, ez da, bere zure ama hizkuntza bada, ez, jasin, eta hori nik uste ere polita dela. Orduan, esperimentatzeko aukera asko daude, nik uste ez dugula astu behar, eta niretzako biziki garrantzitsua dela, euskara eskubide bat dela, eta eskubide hori nola gauzatzen eta bermatzen dugu, aniztasunarekin zerikusi handia daka, doakotasunarekin zerikusi handia daka, bada desira, baina bada eskubidea. Eta eskubideak materializatu egin behar dira, ez? Eta nik usteet justuki hori aniztasunan ikuspuntua ere ematen badigula, ez? Hainitzen pentsatzen baita hor, teknologiakin eta hitz egin zutenetan, adimen artifizialak eta hori denak bai ikasi berduten onbaitetik, eta nondik aidea ikasten, ez? Gauza hegemonikotatik, estandarizaziotatik eta hola, edo zenbat ikasi dezakegu hor, beste esperientzia periferikoago batzuk, edo erpinekoak, eta hortan ikuste lan asko dakagula, eta euskerak hortan ekarpena egin dezake, eta euskal komunitatea ulertzen badugu anitza gela, edo ze aniztasun dauden hor, askoz derentzako egin dezakegun zerbait izan daitekela. Eta azkenik, nondik etorri daiteke badala benekarpena, aniztasuna euskararen mesedetan lerrokatzeko. Bueno, uste dute, hemen gaudenan artean lortuko bageno erantzun bat, gaur, zoragarria litzake, uste dute abia puntu dela eta lehenengo eguna, ez, hau irikitzen, meloi handia irikitzen, baina zentzu batean, nik ulertze dut badala, daudela esperientziak, espazioak, tresnak, eta ingurua da esperimentaziorako, aidea errepikatzen hau asko, ez? Akatsak egin ditzakegu, esperimentatu, beste leku batzutan egiten ez dien gauzakin, eta frogatzeko hortan baimena ematen baldin mage, igual soluzio txikiak topatu ditzakegu, eta gero gehiago erabili edo zabaldu, ez? Eta hortan, Euskararen alde autu bat itiaz aparte, ustut hainiztasun alde autu bat itiaz efektu asko, edo, gero praktikan nolako tasun hori bilatzeko, pista handiak eman ditzakela, eta horretako nik uste badala horretako jaio dela, edo nikola ulertzen dut plaza politago. Bai, esperimentazio gune bat ezala, eta azkenik, neska, nola ligatuko duguzuk eta biok orduan. Ari nintzen esaten, justu leno, esan dezula, ez, badalekua galdera onak egiteko, ez, eta nik uste dut egin bardeko galdera bada zein da euskararen subjektua. Ez? Eta zein da interesatzen zaigun subjektu hori, ez? Eta, guk argi daukegu euskararen subjektua hemen dagoena baina asko handiagoa dela, eta hori dela benetako euskalduna, eta gainera estrategikoa, zen helburua da, justuki, euskara gurenokoan egotea, ez da hortarako subjektua handitu behar dugu, ez? Estrategikoa da eta interesgarriagoa da, eta gainera, seguramente divertigarriagoa. Oain bai, itxegin nahi ezuna. Eskak, zuen hausnarketak guztiokin partekatzeagatik. Badalag, etorkizuna eraikiz estrategiaren erreferentziazko zentroetako bata. Euskara gazteak, berrikuntza, teknologia, aniztasuna eta esperimentazioa lotzen dituen gune erreferentziala. Eta onaino iritsita, badalaben sarreran erabakigarriak izan diren erakundeak aurkeztea dagoki. Aba, nik usteet gaurko ja nahiko lan egin dezula eta utziko diasun ere zerbait egiten gaur, bai? Mesedez? Bai? Bano aurrera, Azteko eskerrik asko denoi, eskerrik asko hemen egoteagatik, egiten duen bero honekin bizi dugun garai zoro, ero, gainkargaz betetako garai honetan, gaur hartu duzu eta artetxo bat hemen gure artean egoteko, ez? Orduan, eskerrik asko. Eskerrik asko Uxue, Jasin, Ximun, eskerrik asko Xabier, Silvia, eskerrik asko Zurine, Irune, danok indizkiguzu ekarpen oso garrantzitsuak, etorkizunan euskara erabiliko dela bermatu nahi baldin badugu, hasi bar dugulako gaur egungo testuingurua ulertzen, ez? Eta uste hemen atera direla klabe garrantzitsuak testuinguru hori ulertzen hasteko behintzat, ez? Diogun bezala, hau abiatzen den bide bat da.
Zentzu hortan, orain badira ja urte batzuk erakunde publikoak eta euskararen eragile sozialak hausnarketa eta lanketa partekatu abiatu zutenetik, ez? Pixka bat, hizkuntzaren euskararen bizi berritze horri nola heldu, nondik heldu eta nola egin eraginkorrago, eta ausartak izan dira, eskuzabalak izan dira, eta beraieri emango dietitza azal dezaten, zergatik dauden hemen. Urren ez urren hitz egingo dute, Aizpea Otaegi Errenteriako alkateak, Olatz Olaso Badalabeko lehendakariorde eta euskalgintzaren edo euskararen eragile sozialen ordezkariak, eta Markel Olano diputatu nagusiak, zuena da hitza. Guardia on guztioi, eta eskerrik asko Goiatz, aurkezpenarengatik eta gonbidapenarengatik. Eta ongi etorri Badalaben egoitza izango da honetara, eta baita errenteriara ere, ongi etorri errenteriara. Xenpelarrek Iparragirreri luzatutako gonbidapena, errenterian bizi naiz eta egin zaidazu bisita oso ezaguna den arren, eta errenteria guretzako, errenterian bizigaren ontzako oso bizigarria den arren, ez da izan bereziki bisitagarria. Naiz eta inguruko herriek, eta inguruko herrietan bizi diren herrikideek aitortzen diguten Zumardia bezalako dantzalekurik ez dela izan inguruan. Aurreiritzi, hau diot, zeren aurreiritzi eta estereotipo asko gaindiarazi ditu herri honek, eta eraldaketarako gaitasuna ere aitortu zaigu, besteak beste, ideiak ideia, jatorriak jatorri eta identidadeak identidade, bizikidetzaren esparruan egin dugun bidearengatik. Bide kohesionatzaile eta ilusionagarriarengatik. Esango nuke, guri buruzko aurreiritzien artean dagoela ere, ez garela herri euskalduna. Baina esango dut, harrotasunez, Gipuzkoan euskaliztun gehien produzitu edo ekoiztu dituen herri horietako bat garela, eta bai, egia da. Neurri batean asko garelako da hori. Baina baita, herri honetan euskaliztun zirenek eta ez zirenek eskuz esku, elkarrekin euskararen alde egin duten ahalegin izugarriari esker. Euskara etorkizuneko hizkuntza izan zedin egin zuten apustuarengatik eta hala izan zedin erakutsi zuten irmotasun eta konpromisoarengatik. Gaur, euskara bidegurutzean dela, esaten da, noiz eta errenterian 81 hizkuntza hitz egiten direla dakigunean. Testuingurua eta gizartea bera erabat aldatu dira, eta hor gabiltza, erdi itxuan, gizartea bera irakurtzeko aleginean eta asmatzen ote dugun zalantzan. Eta esango nuke, zalantza horietan guztietan, bizi dugun ziurgabetasunean argi pixka bat jartzera datorrela Badalab. Geure buruari egin beharreko galderak zein diren ere, zalantzan jartzera datorrelako, eta geure buruari egin beharreko galderak ere zein izan daitezkeen pentsatzeko gonbidapenarekin datorrelako. Herri honek, bilaketa horretan lagun dezakeela zalantzarik ez dut, eta herri honentzat Badalaben bidez zabalduko diren prozesuak eta lanlerroak ikasbide izango direla ere badakit. Horregatik, pozez eta ilusioz ematen diogu ongietorria Badalabi, eta pozez eta ilusioz heltzen diogu baita bertako kide izateko erronkari. Etorkizunera begira, bizitzaren gainerako alorretan bezala, hizkuntzari dagokionez ere itxaropen aktibo bat eraikitzea ezinbestekoa izango zaigula sinetsita gaude, eta itxaropen aktiboa beti esaten dugu ez da itxarotea, ez da zain egotea, itxaropen aktiboa da zer nolako etorkizuna eraiki nahi dugun, elkarrekin erabaki eta horren bila joatea. Horixe da, Badalabi opa dio dana, eta Badalab osatzen dugun guztioi opa dizuedana eta geure buruari ere opa dioguna. Zer nolako etorkizuna eraiki nahi dugun elkarrekin irudikatzeko eta marrazteko gaitasuna, eta horren bila joateko ilusioa eta erabakimena. Eskerrik asko.
ere hortik abiatu zen, Euskalgintzatik 2018an 4 urte badira, ez? Diputazioak bultzatutako proiektu bat, Euskararen palankak, aktibatu zela, eta orduan hainbat proiektu irudikatu genituen. Momentu hartan 4 erakunde elkartu ginen, Soziolinguistika klusterra, Langune, Eluiar eta Emun, eta gure proiektuak alde batera edo bazter erdigunetik utzi genituen eta elkarrekin proiektu berri bat irudikatu genuen. Eta izen bat jarri genion, Ibili. Eta orduan sortu zen, gaur hemen ilusioz bizi dugun proiektu honen Ernamuina, dagoeneko 4 urte dira. Proiektu hortan, alaxe idatzi genuen 2018ko urrian. Proiektuaren helburu moduan jarri genuen, Euskal Gizarteko sektore desberdinetan, gazteak, helduak, kultura, enpresa, migrazioa edo turismoa, proiektu berritzaileak sustatuko dituen eta datorren testuinguru eleanitzean euskara komunikatzeko hizkuntza nagusi bilakatu nahi duen laborategi kooperatiboa, Gipuzkoan kokatua. Usten dut bizi horretatik nahiko gertu gaudela gaur ere, badalabdan horretatik, eta 4 urte hauetan bidea egiten jardun dugu, eta egia da horri bakarrean idatzita zegoen ideia hori, gaur-gaurkoz proiektu handi bat dela. Zentzu hortan, pozik gauden. Izan ere, amets hori, berriro ere amets egiteko eta aizpeak aipatu duen amets aktibo hori egiteko gai izan da Euskalgintza eta proiektu berri bat amesteko. Zango geunke hizkuntzaren biziberritzak eta Euskalgintzak berak bere denean, bere oinarrian daukala, bai berrikuntza eta bai esperimentazioa. Mugimendu moduan eraldaketa bat eragin nahi dugu. Hori da gure eraldaketa sozial bat eragin nahi dugu. Eta eraldaketa horretan, lanean ari gara arlo ezberdinetan, udaletan, sare sozialetan, enpresetan, eta gure helburua arau sozialak haustea da. Hegemoniaren alde dauden arau horiek haustea da, eta horrek eskatzen dugu berritzaile izatea eta esperimentatzea, derrigor. Esandakoa, gure denearen oinarrian dago. Eta horren adibide dauzkagu, 10 proiektu Euskalgintzaren baitan. Eta esango geunke Euskararen biziberritze horretan eraldaketa sozialaren abangoardian dagoela Euskalgintza, eta bide horretan beste aurrera pauso bat emoteko momentua iritsi dela. Eta espazio berri bat irekitzeko, hauxe, Badalab. Nahiko geunke inor ordezkatzen ez duen eta elkarlanean proiektu berritzaileak martxan dituen Badalab bat, hori daukagu buruan. Eta orain arte Euskalgintzaren bueltan ibili garen ontzat espazio, seguru eta ezberdin basortzea, eta orain arte gure buruan daukagun erronka nagusi hori, hizkuntzaren biziberritzean gertu izan ez ditugunak ere gerturatzea nahiko genuke. Bestalde, gero ere Mikelek aipatuko du, gobernantzaren gaia ere erronka bat da Badalaben baitan, eta horrek ere berrikuntza ekarriko du. Elkarlaneko gobernantzan esperimentatzeko gogoz dago Badalab eta hortarako plaza eskaini nahi du. Entitate ezberdinok, gure interes, kultura eta egiteko moduak moldatu beharko ditugu eta interes komun baten alde egin beharko dugu. Akatsetatik ikasi beharko dugu, aipatu da hemen ere behin eta berriz, eta konfiantza eta erantzukizunak indartu eta gobernantza partekatuan beste pauso bat eman beharko dugu. Argi daukagu oraindik asko daukagula ikasteko eta ikusteko, eta lanean jarraituko dugu bide horretan. Ziur gaude, Badalaben espazio honen bueltan elkartuko garela aurrerantzean ere, eta berritzen eta esperimentatzen jarraituko dugula Euskalgintzaren baitako erakundeok. Zorionak, batez ere Badalab ona ekartzeko bidea egin duzuen guztioi, aletxoa jarri duzuen guztioi, eta jarraituko dugu bide honetan. Egunon guztioi, eta lehenik esan behar daukadana da, netzako poz handia dela ekitaldi bero honetan egotea, lortuko jazue. Eta esan, plazer hori eta poz hori bi arrazoi nagusien gatik dela, eta aipatu da pixka bat, lehen aurreko hitzetan. Nik uste bereziki azpimarratu beharra daukagula
badala sortzeko prozesua bera. Esan, nik uste dut, emaitzak oraindik ere gauzatu arte eta benetan bere eraldaketa, sortuko duen eraldaketa hori gauzatu arte denbora beharko duela, baina prozesua beran ez dago izan da bereziki interesgarria. Eta prozesu horren azalpen bat emateko nun ikusten dudan giltza nagusia, data bat ipiniko dut, da 2015ko maiatza. Guretzako garrantzitsua da, ze gure aurreko legealdiko hauteskundeak ospatu ziren justu 2015ko maiatzean. Eta garai hartan, Euskalgintzako, esan dezakegu pixka bat, ideologo nagusiek edo, Euskalgintza sozialeko ideologo nagusienetako batzuk osatu zuten topalabe taldea, eta han eduki bat atera zen izena zuena berrikasi eta berrikusi. Dokumentu bat, justu 2015ko maiatzen argitaratu zena. Eta talde horrek egin zuen ekarpenean, nik hartuko nituzke bi ideia nagusi, niretzako bintzet, 2015ko maiatza hartan, da hortik aurrera izan zirenak benetan argigarriak eta nire ikuspegia erabat aldatu zutenak. Lehenengo ideia zan arlo politikoan esaten zuten, Euskara politikoki blindatu egin behar dugu. Euskaren bizi berritze prozesu hori blindatu egin behar dugu politikoki. Nik uste dut hori, ideia hori oso importantea dela eta gaur etxe honetan hori ikusten dela. Eta bigarrena, areta niretzako importanteagoa izan zen, esan zutenean dokumentu hortan, behar dira erakunde publiko eta Euskalgintza sozialaren arteko langune eta erabakigune partekatuak. Esaldi hori da letala. Ze egiten duena da, paradigma berri bat ezarri, ez bakarrik Euskalgintza sozialarentzako, baizik baita ere erakunde publikoentzako. Eta garai hartan argitu zen, ideia hori, nik uste dut horrek ekartzen duela ikuspegi autokritiko bat guztientzat, eta guztiok ikasi beharra daukagula, terreno eta lurzoru berri hori eraikitzen elkarrekin. Eta orduan, bereziki pozik nago, nik uste dut, prozesu hortan elkarlaneko eta Euskalgintza sozial eta erakunde publikoen arteko elkarlaneko espazio berri bat sortzeko, badalabek ekarpen zoragarri egingo duela. Eta berritzaileak izan gara, esaten, Mikelak aipatuko du gero, baina gobernantzan bertan ere. Nola egin hori, guzti hori asmatzek ez egon, eta nik usteet urratxe importante eman dugula arlo horretan. Horregatik, nago bereziki, pozik, badal sortu delako. Bigarren arrazoia, aipatu da hitz bat estrategikoa, zuzero aipatu duzu estrategikoa, ez? Nik uste dut, benetan uste balen badugu, dokumentu hartan esaten zen bezala, Euskara dagoela bidegurutzean, hori da gure herriaren biziraupenerako prozesu funtsezko bat. Eta beraz, egin behar duen guztiak eduki behar du estrategikoa izaera. Hori niretzako funtsezkoa da. Orduan, zer gertatzen da, guk 2016tik Gipuzkoan hasi ginela, guk herri bezala eta lurralde bezala izi ditugun transizio garrantzitsuenei aurre egiteko prozesua, proiektu estrategikoak, referentzia zentruak martxan jartzen. Aipatzen ditugu ez, transizio digitala, transizio klimatikoa, transizio sozialak, guzti horietan jarri ditugu martxan proiektuak. Eta hor ikusten dena da, funtsezkoa dela, alde batetik esperimentazioa eta bestetik ausardia. Ez dakigulako zer egin transizio guzti horietan. Errez bagendu, jakingo bagendu benetan zer egin, eta hori tasatuta balego, hau hilitzatek hain komplikatu izango, baina oso komplikatu da. Orduan, arlo horretan ikasi beharra daukagu, eta nik uste dut Euskararen bizi berritze prozesua berraktibatzeko funtsezkoa dela, berrikuntza, funtsezkoa dela esperimentazioa, eta gainera, lehen esaten duen bezala hori egitea modu konpartituan. Hori da, badalap. Beraz, nik bukatzeko esan, gu Foru-Aldundi bezala, konpromisoa berresten dugula prozesu horretan, modu aktiboan, aipatzen zen bezala diru pixka batekin baita ere, parte hartzeko. Eta nik zoriondu eta eskertu nahi nieke prozesu guzti hortan partaide izan diren guztiei. Nik esango nuke alde batetik elkarlanean lantzen jardun duzuen eragileak, Eluiar, Emun, Langune, Soziolinguistika klusterra, pixkat sustapen lanetan ibili zaretenak, Errenteriako udalarri baita ere, eskerrak eta zorionak eman. Eta partzeorgoa osatzen duzuen eragile guztioi, osatzen dugun eragile guztioi baita ere, zorionak. Eta gero baita ere, instalazio hauek prestatzen ibili den persona guztioi baita ere, eskerrak eta zorionak. Nik uste dut etokatzen dela. Eta nik uste dut azkenean,
gaurkoan mugarri bat ezarri dugula, baina mugarri hori hasiera besterik ez da. Eta hemen ikusten dan giroak eta hemen ikusten dugun izpiritu honek helburu nagusia daukala. Eta da gure hizkuntza, gure hizkuntzaren estatusa, egoera, normalizatzea gure gizartean, eta beraz, Euskaldun ditugun hizkuntza eskubideak bermatzea. Eta hori da, prozesu bat, oso luzea, eta niztu nago Badalabek bere ekarpen eraldatzaia eta ona egingo diola prozesu horri. Eskerrik asko besterik gabe eta Mikel Irizarri emate dutitza. Mikel. Eskerrik asko, Markel, Ola, Zaizpea eta aurretik itzen duzuen guztioi. Badalaben bereizgarri nagusietako bat bada bere gobernantza, bere izaera lankidetzazkoa. Eta ez da kasualidadea horrego interbentzioetan askotan erten izana. Baina hori bilatu egin dugu. Eman ditugun urrez guztietan horren bila jungara, lankidetza publiko soziala sustatzera jungara. Bi arrazoi nagusi eman ditut hortarako. Bat, ekuazio batekin gizarte ekimena gehi erakundeen almena berdin herri garapena. Hortan, sinesten dugu bete-betean. Eta gainera oso aplikagarria da euskararen kasuan, hain zuzen ere bi hankak, bai gizartearena eta bai erakundeena desente garatuta daudelako. Bigarren arrazoia da, askoren artean elkarrekin lan egin da lankidetzan adimen kolektiboa aktibatu egiten dela. Artean, planteatu daitezke galdera zorrotzagoak, aldiro ari gara esaten galderen garrantzia, galdera zorrotzagoak planteatu daitezke, baina baita ere erantzun aberatsagoak sortu. Lankidetzak hortan ere laguntzen du. Badalabek, hasieratik eta bere aurrekari dien prozesuak eta barrak izan dira eragile sozialen eta erakunde publikoaren indakoak, diseinuan eta olatzek esan duen bezala, diseinuan eta ondorengo garapenean hori mantendu da, eta iritsi da momentuan Badalab eratzeko dugu lankidetzari zabaldu eta egituratu. Eta zabaldu dugunean, harrapatu zaituztegu Badalaben sarean bazuetako asko. Eta gero baina, egituratu dugunean, jarri ditugu gobernu batzordean pisu berdinarekin erakunde publikoak, eragile sozial, eta hirugarren hanka bide lagunena, 3 herenekin, eta horrek ondorio bezala dakar, Badalaben ez daula hegemoniarik, erabakigunean, eta bere adostasunak erekin behar direla. Eta hori, gure arteko foro batzuetan, hasi gara itzen, adibide gutxienez esperimentu bezala, ez da? Eta hau, gure artean, baina berriki egonda kontrasteren bat Europako foro aurreratu batera jun, bai? Europako foro aurreratu batera jun, eta Badalaben antzekorik etzan ezagutzen, eta haientzat ere Badalab izan txekin kasu aurreratu bat. Beraz, botere banaketa gauzatzen ari gara, eta puntu hontan, nik azpimarratu nahi dut, Gipuzkoako Foru Aldundiak izan duen ausardia eta eskuzabaltasuna berez zegokion boterea banatzeko orduan. Botere banaketarekin askoz ere egingarriagoa delako gizarte ekimena eta erakundeen almena uztartzea herri garapenaren mesedetan. Bueno, hau, hola esan da, asko da, botere banaketa eta gobernantza partekatua eta baina harago joaten ari gara. Eta hori esplikatuko dizuet, Badalaben gobernantza eskemarekin, ez da ikusi aiongo dan, hauxe. Badalaben gobernantzaren eskeman, hemen erdigunean dago lantaldea eta batzorde betearazlea. Hori lotzen da jarduerarekin eta esekuzioarekin. Bigarren geruza da erabakimena. Eta hor dago gobernu batzordea eta hemen daude lehen esan dagoa erakunde publikoak, eragile sozialak eta bide lagunak. Horri erantzi diogu deliberazioaren geruza. Eta deliberazioa da geruza ireki bat Badalaben
interesa edo badalabentzat interesa daukan edonork, izan pertsona, erakunde, eragile, elkarte, aukera auki dezan gure eztabaidatan parte hartzeko eta gure erabakietan eragiteko. Eta deliberazioan parte hartze hori egin daiteke ikuspegi estrategikoa lantzeko deliberazio foroan, hor kanpoko geruza hortan, edo egin daiteke ikuspegi estrategikoan, edo bestela baita ere ikuspegi sektorialagotan batzorde espezifikotan. Hau, izan ziteken eskema teoriko bat, baina gainera da, estatutuetan jasota daun zerbait, da organikoa da. Deliberazio foroa, batzorde espezifikoak eta barrak hori danak existitzen dute, estatutotan da jasota daude eginkizunak. Baina gainera, hortik areago, gainera da esperimentu bat. Da honeko, iten ari garen esperimentu bat. Hau da, aurtengo otsailean hasita, ari gara ikuspegi estrategikoa elkarrekin lantzen eskema honen arabera. Eta hor, zuetariko gehienak parte hartu duzu, momentu baten edo bestean edo askotan. Hau bihurtu da, berez, badalaben lehenengo esperimentua, bere gobernantza. Horri esker, gaur hemen aurkezten ari garen hau, da pertsona askoren aniztasunetik eta konplizitatetik eraikitakoa. Eta horrek sekulako balioa du. Eta bide hortan, ikasi dugu, horrela lan eginda, lankidetzan lan eginda, sortzen direla harreman ezoikoak, sortzen direla proposamen ustekabekoak, eta beraz, sortzen dira aukera berriak eta berrikuntzarako aukera. Hain zuzen ere, ezoikoa eta ustekabekoa oso ondo ezkontzen direlako, oso lagun hona direlako berrikuntzarentzat. Beraz, gure apustua eta gure proposamena da, baliatu dezagun denok sortzen ari garen esparru partekatu hau, gobernantza eredu honekin sortuan esparru partekatu hau, denon artean indar handi bat eraikitzeko, hizkuntzaren esparruan berdintasunera bidean jauzi handi bat elkarrekin egiteko. Hala bedi, eskerrik asko. Hori izan badalaben izaerari buruz, orain ikuspegia eta egitasmoak eta Goiatze Artzabalek. Ez dakit jau beharko duzu. Hau, Neria, ez dakit, Neria. A ber, bai, bueno, keixo. Eskerrik asko Mikel, eskerrik asko Aizpea, Markel eta Olatz zuen hitzengatik, uste honek funtzionatzen duela, ez? Bai, benga. Orduan, Mikelek ondo dion moduan pixka bat orain saiatuko naizena ni hemen esan dugun honetan guzti hau, ez? Lurreratzen da, benetan azaltzen badalabek zer eta nola egingo duen, ez? Badalab zer dan eta zer eta nola egingo duen. Hortarako nahi ditut berreskuratu hainbat kontzeptu, nolabait horren baitan artikulatzen delako badalab eta horren baitan artikulatuko delako ere ni esatera noana. Batetik, lehenengo hitzartzeak, ez? Lagundu digutenak gaur egungo testuingurua ulertzen diogu aniztasunak eta digitalizazioak ezaugarritzen duten testuinguru edo gizarte batean kokatzen gerala. Hori batetik. Eta gero bestalde batetik hitzartze desberdinetan agertu dira beste 3 kontzeptu nahi ditut berreskuratu. Alde batetik, hizkuntza eta berrikuntza sistematikoaren beharra, bigarrena lankidetza ezoikoak eta hirugarrena berrikuntza eta esperimentazioa. Ze gaur egun gizartean askotan entzuten dugu berrikuntza esperimentazioa, bale, okei. Eta badalabek hori zer eta nola ulertzen du, ezta? Bale. Hizkuntza eta berrikuntza sistematikoaren beharra berehala garatuko dut, baina pixka bat onerago, perfecto. Pixka bat garatuko dut lankidetzaren kontzeptua. Ze ondo azaldudan moduan, ez, badalabek ibilbide osoa daramaia dagoneko, ez, ibili zen momentu hortatik ontara, eta ohartu gara bide honetan guztian, eta horregatik zaudetezu guztiak gaur ere hemen, ezoiko lankidetzak posible direla. Osea, nahi dut esan, lankidetzatik urrats bat haratago emateko testuinguru oso egokia daukagula, edo momentu oso egokian gaudela. Eta hortarako, berrikuntza eta esperimentaziotik egingo ditugu ekarpenak. Izaera esperimentala hitz egiten dugu, eta hor garbi eduki, ez? Osea, azkenean hor oso azkar eta Xabierrek eta esate zuten, ez? Azkar eta oso modu erradikal batean aldatzen da gaur egungo gizartea, eta are gehiago eta azkarrago aldatuko da, aterako zaizkigu edo ukiko ditugu errealitate berriak sortuko zaizkigu egunero, eta interakzio sistema berriak eukiko ditugu etengabe, ez? Gaur izan da, ni hemen atera naiteke mugikorrarekin, bai, igual bada posible, ez?
Venga, orduan, hasiko naiz, aterrizatzen, poliki-poliki, badalab zer da, eta berreskuratuko dut nire lehen ideia, hizkuntza eta berrikuntza sistematikoa. Bi hoien intersekzioan kokatzen den azalera hori da. Hizkuntza, badalab, euskeraren biziberritzetik abiatzen den, hausnarketa batetik dator, eta nolabait berrikuntza sistematikoaren behar bat identifikatzetik ere badator, ez? Badalab, hau da, hemen erdian kokatzen den, intersekzio edo azalera hori. Eta nolakoa da intersekzio edo azalera hori? Orain nolakoa da, hemen guk nahi dugun horren neurrikoa, baina gure bokazioa zein da, espazio hori izan dadila nolabaiteko gune segurua. Gune segurua, hizkuntza gutxituen bizi berritza nahi duten hoientzat, hiztunen arteko berdintasuna sustatu nahi duten hoientzat, espazio gune segurua izan dadila, ez? Izan gure hizkuntza gaitasuna edo etxetik dakarkun hizkuntza izan daiteke nahi duguna. Gure identitate, genero, klase, arraza, nahi dugun hori guztia izango da guk nahi dugun hori, ez? Baina, hizkuntzaren bizi berritzan parte egin nahi baldin eman, edo guretik eman nahi badugu, hiztunen arteko berdintasuna eta justizia soziala bermatu nahi baldin baditugu, badalab hoien gure tokia izatea nahi dugu, ez? Eta hirugarren aldagai bat sartuko dugu espazio seguru edo gune seguruaren kontzeptu honetan, eta da, errorea, akatsa, edo ohikotasunean hortik ulertu ditugun kontzeptu horiek, ez? De hecho, guk hemen bilatuko duguna justo hortan aritzea, ez? Normalean gertatuko ez diren gauza horiek bideratzeko edo probatzeko baimena eman nahi diogu gure buruari, eta hortik bakarrik, uste dugu hortik bakarrik, benetan urratuko ditugula bide berriak eta provokatuko ditugula galdera berriak. Ados, eta zertarako jaio da badalab. Orain, esan dugu pilo bat aldiz, baina orain nahi dut ondo esplizitatu. Badalab jaio da, etorkizuneko, lehen aipatutako etorkizuneko interakzio sistemetan eta realitate berri horietan euskara erabiliko dela bermatzeko. Eta gukor gure ekarpena esperimentazio eta berrikuntzatik egingo dugu. Eta zergatik hori guztia, hiztunen arteko berdintasuna sustatzen ari gerala uste dugulako eta benetan sinesten dugulako hori. Eta nondik helduko diogu horri, nola egingo dugu hori? Lehenengo galdera berriak provokatuko ditugu. Esperimentatzen ari baldin bagera ezin gaitezke erantzun eta ohiko plangintzetatik etorri. Egin behar duguna da nolabait, galderak, markoa ireki, galderak provokatu, eta galdera hoiei ezoiko lankidetzak eta berrikuntza eta esperimentaziotik egingo diegu ekarpena. Ados? Hortaz, galderez ari geranean, badaukagu bat, eta nahi bauzue hartu papertxo bat, eta ondo apuntatu, igual ez da beharrezko, ze askotan entzungo didazuen, askotan irakurriko duzue hau, eta da nolabait orain arte egindakoaren jasoketa, nola garatzen da hiztun komunitate bat, aniztasunean eragile eta erreferente izan nahi duena, gizarte digitalean. Eta diogunean hiztun komunitatearen garapena diogu euskeraz eta euskeratik ere, eleaniztasun testu inguru batean kokatzen gera, ez? Orduan, testu inguru honetan nola garatzen da hiztun komunitatea. Erdigunean gorputza jartzen ari gera, hiztunak jartzen ari gera eta hiztun horien arteko harremana. Diogu galderak eta lankidetzak ere provokatu nahi ditugu, ez? Beti esan izan dugu eta aspertu arte esango dugu, badalaben oinarria ekosistema dela, ez gatoz inor ordezkatzera. Ez que gainera herri hontan gauza pilo bat ari da dagoeneko gertatzen. Pilo bat. Orduan, nola indezakegu, danon artean, nolabait, osagarriak izan daitezken ekimenak edo bateragarriak izan daitezken ekimenak nolabait beste puntu batetara eramateko, ez? Ekosistema hori izan daiteke logotik pozbetetako webgune bat pilo bat hor, ez? Eta hau da gure ekosistema. Baina izan daiteke ere intentzionalidade oso definitu garbi bat daukan ekosistema bat, ez? Eta guk hortik tira dugu. Orain arte esandako aldagaiak barnebiltzen ditun edo estrategiko iruditzen zaizkigun elementu horiek barnebiltzen ditun ekosistema da. Badalab jaiotzen da diogu, ez, hizkuntzatik eta berrikuntzatik, eta etorkizunera begira jarri nahi dugu, eta hau igual orain arte ez dut esplizitatu, baina etorkizunera begira gauden horretan protagonistak gazteak izan behar dute, beraiek izango dira, etorkizun hori denbora luzeagoz biziko dutenak, eta gero gainera, nik uste guk helduok, askotan esan dugula, edo, nola esaten da? Gure erronkak zein diren oso garbi daukagu. Gu jubilatuko gera eta jubilazioan agian eukiko dugu pensioa edo ez, baina eske zuek igual etzerate jubilatuko, ez? Orduan, holako galderak provokatu nahi ditugu. Zein dira gazte hauek, nolakoa da irudikatzen duten etorkizun hori eta nola eragin dezakegu
belaunaldi arteko lankidetzan desiratzen dugun etorkizun horretan eragiteko, ez? Baina diogu gizartea digitala dena, eta aukerak eskaintzen dizkigula diogu. Hizkuntzaren bizi berritzeari aukerak nola eskaini, gure ekosistemaren elementu klabe bat izango da, ezta? Azken elementua, azken helburu nagusia nolabait aniztasunan eragile eta erreferente izango den hiztun komunitate hori. Aniztasuna aukera gisa irudikatzen duena eta ez oztopo gisa. Berriro, ez gatoz inor ordezkatzera eta gatozena da berrikuntzatik eta hizkuntzatik nolabait balioa ekartzera. Diogu hizkuntza eta berrikuntza sistematikoa, lankidetza, eta hortaz, ekosistema honi badalabek zer eskainiko dio. Eskainiko dio berrikuntza eta esperimentazioa garatu dezaten edo garatu dezazuen espazioak, tresnak, esperientziak. Zer da badalab espazioak, tresnak, esperientziak? Hori espazioak, tresnak, esperientziak. Momentu honetan daukagu galdera bat erdigunean hiztun komunitateari dagokiona. Baina badalab da espazioak, tresnak, esperientziak. Espazioak zergatik? Espazioak egiten gaituelako eta espazioak ere eragiten duelako gure hizkuntza ohituretan. Hortaz, irudikatzen ari gerana nolabait eta askotan hitz egin izan dugu, ez? Eta hau asko batek baino gehiago ja irudikatu duzu, hau plaza da eta realmente benetan plaza da, hau bada plaza da, eta hiztun komunitatearentzat, ekosistemarentzat, errenteriako herriarentzat hau irekita dago. Adimen kolektiboa aktibatu eta danon artean definitu ditzagun galdera horiek. Baina badaukagu ere burutan espazio virtual bat, ze gizarte digitalean kokatzen gera. Nola garatzen da hiztun komunitatea gizarte digital horretan? Nola sortzen da, nondik sortzen da erakunde bat gizarte hibridoan? Zer da gaur egun erakunde berri bat sortzea edo, eta natura, espazioak egiten gaituelako, eta bioaniztasunaz, eta biodibertsidadeaz, eta eleaniztasunaz ari geranean, ze konfluentzia daude hor, ze elkargune. Tresnak izan daitezke izango dira askotarikoak, metodologiak garatzen ari gera dagoeneko batzuk, bide laguntzak, dinamizazioak, truke inbertsioak, bekak, eta hor jungo gera sortzen. Orain, iraietik aurrera abiatuko dugun jardun hori guztia proiektuak izango direna, baliatuko dugu, hau guztia sortzen joateko gero hiztun komunitatearen eta ekosistemaren eskura jarri alizateko. Hauek dira adibide batzuk, igual gero beste batzuk sortuko ditugu, baina hauek orain radarrean ditugunak. Eta esperientziak, hor azkenan proiektu ez hitz egiten dugunan, esperientzia ez hitz egiten ari gera, ez? Eta esperientzia horiek askotarikoak izango dira urte eta erdi iraungo duten proiektuak, izango dira bi egunetako hitzaldiak, izango dira berdintzait, komunitate saioak, aukeren azokak, jungo gera eraikitzen bidea ere bai. Hiztun komunitatearen garapena, esaten dugu, ez? Gure begiek ikusiko duten hori, hau guztia artikulatzeko zer da egingo duguna, eragiteko sistema oso bat artikulatzea bilatuko dugu. Egongo da, gure begiek ikusiko dutena proiektuak izango dira esaten genuen, ez? Hiztun komunitate hori garatzeko proiektuak jarriko ditugu martxan, asko eta askotarikoak. Ostra, berriro galdera. Klaro, eske ondo azpimarratu nahi genuen. Nola garatzen da hiztun komunitatea gizarte digitalaren garaian, bai, aniztasunan eragile eta erreferente dena. Eta honi erantzuteko diogu, artikulatu nahi dugula, diseinatu dugula nolabait eragiteko sistema oso bat. Sistema horrei, hor argia dago ez, argia hori badala izan daiteke nolabait sustatzaile gisa, baina gure begiek ikusiko dutena hori da, izango dira proiektuak, askotarikoak diogu ez, esperientziak, izan daitezke hitzaldiak bi egunetakoak, izan daitezke urte eta erdiko proiektuak, eta gero jarraituko dut hor, pixka bat gehiago aterrizatzen zebadakit, zaudete oso gogoz proiektu zehatzak entzuteko. Baina, begiak ikusten ez duen horretatik haratago pixka bat begirada jartzen baldin badugu, eta argi ilun horiek argiztatzen saiatzen baldin bagera, orain arte ez dut esan, baina esplizitatu nahi dut, proiektu horiek bilatuko dugu izan daitezen bestela gertatuko ez liraken horiek. Hau da, ausarditik asko edukiko dutenek, ez? Ostra, hau egingo nuke, baina ez dauka zentzurik, bai, igual badalaben zentzua dauka. Orduan, proiektu horiek nolabait eukiko dute diogu, ez? Etorkizunera begira gaude. Hortaz, proiektu horiek eukiko dute nolabait etorkizuneko begirada, eta hor hitz egiten dugu asko etorkizuneko konstelazioaz, ez? Begiradaen konstelazioaz. Ulertzen dugu gizarte konplexu honetan ezinezkoa dela pertsona komunitate batek edo
amets bakarrarekin edo ikuspegi bakarrarekin bat egitea, ez? Orduan nola egin dezakegu justizia soziala eta hiztunen arteko berdintasuna bilatuko duten ikuspegi horien bateragune edo. Eta hortarako prozesu espekulatiboekin jolastuko dugu eta ibiliko gera hemendik eta hortik. Baina etorkizuneko begirada hori norbaitena izango da, komunitate batena da. Eta komunitate hori hainbatetan esan dugu, baina provokatu egingo dugu. Ohikotasunean, elkar ikusten ez duten horiek, elkarrekin jarri nahi ditugu, de hecho, ja jartzen ari gera lanean. Eta komunitate hori, lotua egongo da nolabait balio sistema partekatu batean. Elkarzaintza, empatia, elkarrizketa, oinarrian eukiko dituztenak, ez? Eta hortarako Badalabek sustatu nahi ditu elkarrizketarako espazioak. Zelen esaten genuen, ez? Zer da teknologia oso azkar doa eta gure hori zehatzeko gaitasuna zenbateraino, ez? Eta ja bukatzen ze kriston beroa egiten du. Orduan, proiektuetara joko dugu zuzenean. Nahi dut azpimarratu, dazkagula eskuartean, hemen 8 uste agertzen direla. Direlako nolabait definizio maila handiena eduki dezaketenak, baina dauzkagu aukerak irekita asko. Asko eta eragile asko eta askotarikoekin. Orduan, zentzu hortan eskerrik asko ukitzen ari geran harrera horregatik ere, ez? Badira, nagusiki 2 proiektu nahi ditudanak azpimarratu usteetelako lehentasunezkoak direla. Alde batetik, berrikuntza zari baldin bagera eta etorkizuneko ikuspegi bat eta zari baldin bagera hori begiratu behar dugu eta definitu behar dugu. Eta hori, tipiko gure aliatuekin batera, iraietik aurrera, tipi eta tink, eta gazteak, eta hor, iraietik aurrera abiatuko dugu prozesu espekulatibo propio bat irudikatzeko nolakoa den 2050an hiztun komunitate hori, eta proiektu horrek, hau ez da proiektua, hau dira 8-9-10 proiektu denak. Baina hori, etorkizunekoa, hiztun komunitate hori fabulatuko dugu eta 3 fasetako prozesu bat izango da. Lehenengo egin dugun fabula konkretu bat, gero hori diseminatzeko eta reinterpretatzeko eta konstelazio ikuspegi hori eman ahal izan diezaiogun bukatzeko estrategia zehatzetara ekarriz, ez? Hori aurre ikusten dugu adibidez eta esaten dugunean iraupen desberdinetakoak izango direla, hori irudikatzen dugu urte eta erdiko proiektu gisa. Eta bigarrena da, errenterian kokatzen lagunduko diguna, uste dugulako hemen badirela, estrategikoa da Badalabentzat eta oso garbi gelditu da, hastea esploratzen aniztasuna zer den nola ulertzen dugun Badalabetik, eta errenterian gauza ekimen proiektu eragile erakunde asko daude dagoneko horretan lanean, ez? Orduan ulertzen dugu hor daukagula izugarrizko aukera ona, gu ona parakaidista moduan etorri ordez, nolabait bertako erakundeekin eragileekin saretuta, bertan oso polita izan daiteken proiektu bat gauzatzeko aukera daukagula. Eta gero bestela, orain arte esan dakotik, Badala hibridoa nolakoa da gizarte digitalean kokatzen den erakundea. Bera, harreman eredua hitz egin du Mikelek, deliberazioa eta gobernantzarekin, baina hori ere esperimentatu nahi dugu eman hartuekin, inbertsioekin, nola egin ditzakegun balio trukeak, balio transakzionalari beste toki bat emanez, etorkizuneko ikuspegi hau ezatu dut, eta gero hizkuntzarekin zer ikusia daukatenak. Nola jokatuko dugu hizkuntzarekin Badalaben, eta nola eraman dezakegu hori ekosistemako edo euskera kudeatu nahi duen, edo euskera presente edukin nahi duen beste edozein erakunde eragileren gana, ez? Gaurko hau izan da, superguai gelditu zaigu, aukera sortu dalako la bidea, baina hor batzean gaur egun oraindik ez daukagu estrategiarik eta hori garatu behar dugu. Eta hizkuntza teknologiai esan dugun bezala ekarpena egingo diegu. Eta bukatzeko, nahi dut kuriosidade bat partekatu zuekin. Hau gero garatu dezakegu pintxoak daude gero. Eta proiektu espezifikoen baitan norbaitek zerbait jakin nahiko balu hitz egiten dugu eta garatzen ditugu kontzeptuak, bale? Baina hau da, orain dela 3 hilabete, ez? Gutxi gora bera, egin genuen, garatu nuen memoria bat, humanidade digitaletatik begiratuz Badalab. Zer da Badalab? Eta memoria bat garatu nuen. Eta gero hori pasa nuen hizkuntza ikertzeko tresna digital batetatik. Eta hau da atera zena. Badauka zentzua, hizkuntza komunitatea egin izan, teknologia, nik badira dena dela bitz faltan botatzen ditudanak nire memoria honetan, eta azpimarratu nahi nituzkenak bukatzeko. Eta batetik bada eragin, hemen gaudenon artean eragin ditzakegulako edo proiektu biderkatzaileagoak, eta beste alde batetik provokatu.
atera gaitezen ohikotasunan egiten dakigun horretatik eta uste dugu benetan hor hasiko gerala eraginkor izaten mundu berri honetan. Eta hemen onarte hau badala, eskerrik asko danoi, eta bain itxieratxo bat daukagu. Gaurkoa ere beste abia puntu bat da. Badalaben aurkezpenean gaude. Etorkizunean kokatzen gara eta euskarak existitzen du. Hori egitate bat da. Eta ekitaldia hastera doa. Ez, ekitaldia atetik sartu zaren momentu horretan bertan hasi da. Etorkizuna gaur da. Nabilelako nago aineke, ikusirikan denok hain urrun. Nabil, eta nabilelako nago aineke, ikusirikan denok hain urrun. Gauzak hain iun, begiak hain lauso, eskuak hain utzik. Nabil, eta nabilelako nago hain zikin.
beria dauela mundu guztiko jendia. Hartolak teuko familia. Beria dauela mundu guztiko jendia. Hartolak teuko familia. Beria dauela mundu guztiko jendia. Hartolak teuko familia. Beria dauela mundu guztiko jendia. Ikusirikan denok hain urrun, gauzak hain ilun, begiak hain lauso, eskuak hain utxik. Nabil, eta nabilelako nago hain Mauriziaren irintzi baten indarraz. Eta nabilelako nago hain zikin. Generalian erretratuan, ikusten da familia, jostundegi edo lantegietan, berriz jende gazteria. Alde hortatik naiz ibili, esango diet egila. Pentsatu nuen neskazar bati egitea konpainia. Emazteen bogoa. Astoa eta emakumea ez zaizkio inori uzten. Eman zakurrari ezurra eta emazteari gezurra. Intxaurra astoa eta emaztea bardin jo behar dira hasierako galdera ikurra azero. Andra berritsua, inoiz ez jakitsua. Gotzon garateren atxotitzak liburutik Andra ona, etxe ona Andre ederra, etxean gerra Andre hotza, etxerako lotza Andre beroa, problemak berora. Andre zikin, etxe zikin. Emazte buru harina, senarraren buruko mina. Emazte edalea, etxe galtzalea emakume bakartia, esamesen belakia.
iturriaga naz, Zeberion jaioa, egien jaioa. Abadiñon San Blaseta, Abadiñon San Blaseta, hain eskazarrak bentanetan, neskazarrak bentanetan, hain mutizarraken gainetan, mutizarraken gainetan, hain Abadiñon San Blaseta. Bueno, ni Maurizia Alditurriaga naz. Nabi. Haupa Maurizia! Nere maitia zer dozu, nere maitia zer dozu, kolore txarra ekozu, kolore horiek mugateko, ainerekin lo egin behar dozu, nerekin lo egin behar dozu, ainere maitia zer dozu, kolore txarrak dozu. Baltzana zela bineure, baltzana zela bineure, aidaneri ez deustardure, ardaue baltzala baina, aibadanek eaten deure, aidanek eaten deure, baltzana zela bineure, aidaneri ez deustardure. Tristerik nago tristerik, tristerik nago tristerik, aiesteko adiskiderik, adiskide txarra baino, aio badot bizi bakarrik, aio
bakarrik, ai tristerik nago tristerik, baltzona zela gineure, ai nerekin egin behar dozu, ai panderetatxo barrize, ai ederregi zezarazu, baltzona zela gineure. Gure etxeak behar lituzke leioak zabal mundura. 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 Kortinak aizetan dantzan eta iturrian ura. Kortinak aizetan dantzan eta iturrian ura. Gure etxeak behar lituzke entzuten dakite normak. Gure etxeak behar lituzke entzuten dakite normak. Pentsamenduaren giltzak eta gorputzaren forma. Pentsamenduaren giltzak eta gorputzaren formak. Gure etxean ez dezatela jarriateko zakurrik, inork ez beza izan una, gerturatzeko beldurrik. Gure etxean ez dezatela jarriateko zakurrik, inork ez beza izan una, gerturatzeko bildurrik. Autotuneak ez du ibili nahi. Klaro ez du ibili nahi, ze ez da ibiltzen makina bada. Eta makinak ez dira ibiltzen. Zen. Emaian, haupa Maurizia. Gure etxea zain bezate limoiak eta gaztainak. Gure etxea zain bezate limoiak eta gaztainak. Izgozoz eta garratzez, atrebitzeko Espainak. Izgozo eta garratzez, atrebitzeko Espainak. Izan behar du boiera eta transena. Gure etxeak izan behar du boiera eta transena. Inork ez bezabaitu emakumeen izena. Inork ez bezabaitu emakumeen izena. Gure etxeak izan behar du euskararen teilatupe, bestera bat askatzeko, beste balotuko luke. Gure etxeak izan behar du euskararen teilatupe, bestela bat askatzeko, beste balotuko luke. Gure etxeak izan behar du euskararen teilatupe, bestela
askatzeko, beste balotuko luke, gure etxeak izan behar du, euskararen teiatupe, bestera bat askatzeko, beste balotuko luke. Eta nabilelako nago aineke Severoko herriari kanta bakanta behotzet. Jagur Severio herria, jagur lagunari, agur rosa baitziko da primo primari, agur... Severio... Señora caritativa, agur Madalena Carte. ¡Apa Mauricia!